Joan, irratia.naiz.eu helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz irratia, bi urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Amabiak puntuan entzule ongetorri Naiz irratian informazioaren ariaren bigarren edizioan zaudea. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu Naiz irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12 aurrera informazioaren ariaren bigarren edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Berriz ere, jendez betetzen poliziak ustu egin du. Plaza ikusten ari naizenez gainezka dago, baina hori Pelli kontatuko dugu. Pelli, kaixo, egunon berriz ere. Egunon Iñatz, egunon entzuleak hain zuzen. Astelenetik ostiralera eguerdiko 12 informazioaren ariaren bigarren edizioa. Naiz irratia. Izara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga, Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika, hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskarrik asko. Josune Arakistain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak Naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu. Zorrotza da Otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz irratian. Informazioaren aria. Zortziak eta 46 minutu entzuleok pixkatxo bat berandu bai, baina heldu zaigu analisi mailaren tenorean, goizunetan gurekin, Garbini Biorrun magistratua, eta Ekini Atorra Sagasti kazetari eta filosofoa. Egunon, zer modu zaudete? Egunon, bikain, eskerrik asko. Egunon denoi, astelena, giro freskoa, eguzki izpiak,
ez da kejatzeko eguna, ez da? Okerrago izan Eta ziteken aktualitatea zalantzari gabe. bizi-bizi. Ez horixe. Garbine, ez ere galetu nahi izun zuri helenik eta ben, abes batzak ikusten egon zara aste buruan? Aion alda dela guarretik etorretako hau? Ez nahi zazalut, ez detentzun bakarrik dakit, abes batzarrek irabazi duela, Estatu Batuetakoa dela guarekoa, eta ia perfektu abestu duela, baina besterik ez dakit, egia esan ez detentzun. Tira. Eta egertzen gero eta giro gutxiago dago herrian, atzo komentatzen aritu ginen kuadrilan, garai batean abes batzak eta ikustezian baita ere lo egite zuten gehienek behintzat Tolosaldean, eta kaletan ikusten zian, eta taberna batzutara sartzen zien, eta batzutan abeste zuten, giro gehiago zegoen, kale giroa. Momentu honetan ez dakite, bakarrikan etortzen dira Tolosara nire iritziz behintzat, eta esaten dute, kuadrillako gauza bere esaten zuten, abestu lehiaketan, ez da ofizialean, eta alde, ez dakit, lo egitera, Donostia, Zarautza, ez dakit noa, kuestia. Horrela, baina bestela, jende mordo bat egongo zan noski. Aretoan. Ongiru itzen bazaize, guk ere nolabait abesten jardun ditugu datoze minutuak, azarora begirako itzordu batekin giro politikoan murgilduko garelako, Espainiako eta Frantziako estatuetan ageri den bloke erreakzionarioari aurre egiteko gehiengo zabalak antolatzeko deia zabaldu baitu EH Bilduk, frankismoaren eta estatuaren biktimekin egindako agerraldi berezi batean, atzo azaroaren 22ko Bilbon deitu duten mobilizaziora joateko deia egin zuen Arnaldo Otegik. Aurten Frankok eraildako fusilatutako 5 militante batzuk abertzaleak eta denek antifascisten fusilamenduaren 50 urte muga betetzen da, eta termino berdinean esan dezakegu aurten betetzen direla Juan Carlos Erregaren koronazioaren urte muga baita ere. Franko hilostean benetan gauzatu gabe gelditu zen apurketa horretan egin zuen azpimarra beste behin ere Otegik, gaur egun gero eta sendoago ageri den sektore erreakzionarioen jatorritzat jo daitekena. Iraganari begira guk etorkizuna irudikatu egiten dugu. Zen eta iragana baduen herria bagara, termino askotan, baina gehien bat etorkizuna duen herri bat gara. Mugari gabeko etorkizuna nahi duen herri bat. Memoria daukagu, luzea, baina askoz ere luzeagoa daukagu etorkizuna eta askoz ere oparoagoa. Fascismoaren arriskua, neofascismoaren arriskua, autoritarismoaren arriskua. Eta horri ere aurre egin behar zaio. Herri hau prestatu behar du bere burua, alde batetik termino positiboetan, alaietan, irrifartsu aurrera egiteko. Eta horretan gaude. Tira urterokoa da, Ezker Independentistak azaran ditutako mobilizazio nazionala, baina urten badirudi nolabait testuinguru bereziago batean emango dela, alde batetik, baipatu dugulako, frankismoko azken fusilaketarietatik menderdia bete dela, baita ere Franco bera hiltzenetik, baina baita eskuin muturra lortzen ari delako, neurrendi batean agenda sozial eta mediatikoan bere diskurtsoa txertatzea, baita gurean ere. Otegik berriz ere aliantza handietarako eskua luzatu du eta Garbine zurekin hasiko gara. Uste duzu bloke erreakzionario honen aurrean aliantza demokratikoak osatzeko baldintzak ematen direla gaur egun gurean? Eman marko lukete, baina ez dakit. Alde batetik, badakit badagoela bloke ez dakit blokea dan, badagoela ideologia erreakzionario bat, eta neokonservadoretza berria, eta gaina gaur egun gertatzen dena da, zorionez alde batetik, garbi eta argi azaltzen dela ideologia hori, inorrez da ezkutatzen, inorrek ez du hori apaintzen, eta garbi eta gordin azaltzen digute beraien ideologia. Ongi iruditzen zait ideologia horren aurka egitea, edo horri aurre egitea, beste idea batzukin, ez da, giza eskubideen ideia, askatasunaren ideia, berdintasunaren ideia, eta bar. Hori nik uste dut ideologia reakzionario horri
jarri bat zaiola parez pare eta aurrean. Ez dakidana da noraino, bueno, litzateke zaila izango alderdien edo indar politikoen artean horrelako bloke bat osatzea sikiera oinarritan. Baina nik ez dakit noraino herritargoaren gehiengoa hor egongo litzateken. Nik uste dut oraindikan ezkerrak edo ezkerra ez bada behintzat, alderdi guztiz demokratikoak direnek arazoak dauzkate gaur egun orain gertatzen diren jendeak dauzkan arazoei aurre egiteko. Eta etxe bizitzaren kontua hortxe dago, immigrazioa ez da eta aipatu nahi, baina aipatu beharra dago, ere hortxe dago, pobrezia hortxe dago, eta batzutan jendeak ikusten du, alderdi arruntek, nolabait esateko, ez dietela gai hoiei behar moduan, jendeak nahi duen moduan erantzuten. Eta erantzunak beste nunbait aurkitzen ditu, eta hain zuzen ere erantzun errazak ematen dizkion ideologian hor aurkitzen ditu, hor bilatzen ditu erantzunak, baina espero dut bloke demokratikoa edo fasismoaren aurkako edo ideologia erreakzionariaren aurkako bloke horretan ez ematea ez da ere erantzun errezegiak. Eta bestetik, kontuz nola egiten diogun aurre fasismoari. Niretzat lehengoan Nafarroan, Iruñan hain zuzen ere ikusi izana etzan inolaz ere eredugarria izan, fasismoari etzaio aurre egiten indarkeriarekin, horrek ez du batere laguntzen, eta horrek bakarrikan frogatuko luke fasista bi mota daudela, hain zuzen ere fasistak eta antifasista batzuk. Beraz, nik uste dut jendeak ere koherentzia eskatzen duela, nik behintzat koherentzia eskatzen dut, eta fasismoari ez erantzun indarkeriaz edo beste fasismo batekin. Aipatzen duzun hori baita ere pasaden asteko Iruñen izandako istiluak berrasuatuko ditugu denbora bakago aurreraxeago. Neko oharkabean pasa delako, baina Bitokiles asteburuan ere Donostian izan da, PPko ordezkari batekin hizketan izan da, baina hau dena galdetzen dizuet, Gasteizko Legebiltzarrean bertan askotan esaten dugulako gehiengo abertzalea duen ganbera bat dela. Beste batzutan esaten dugu, gehiengo aurrerakoia duen ganbera dela EH Bilduk, PSek eta Sumarrek bat egiten dutenean. Alegia gaiaren arabera interes amankomunak edo gurutzatuak badituzela alderdiek, baina beste batzuetan elkar anulatzen dute ekine, estatus berriarekin ikusten dugun bezala. Bai, eta ezagite, Garbinek erain bat mentzarkatzen ari zaizkigu, Alixi Maionen lehen momentutik. Egia da, neri, eta uste dut aurreko bi aste atzera egin da Garbine eta biok iritzi ezberdinak genituela analisi hau egiterakoan, eta hortik abiatzen naiz guztiari ere eragiten diola. Ez guztian ez dugula bat egiten, baina hortik abiatuko naiz Iruña eta Gasteiz aipatu ditu, asteburuan ere hemen inguruetan izan da, antza denez Donostian demokratikoagoak izango gara, ezta? Inorre kalera ez delako atera, ez dakit. Muren Larrearekin izan zen gainera, PPko Gipuzkoako buruarekin. Eta orain ez asko, kolonek baliatutako barku baten errekreazio ere izan genuen, eta militar kuadrilla interesgarri baten fotoa. Bazeukan garikatura itxura, egin batean, baina bestatik nahiko gauza larria iruditzen zitzean niri behintzat. Oraindik orain zen oraino kolonizatuta gauden agerian uzten zuelako, eta Donostia paketsu honetan inor gutxi jabetu. Nik uste dut ziurrenik Aldezarrera, Kaira eta Kontxaldera gero eta hiritar gutxiago geizten direlakoak, kaso ere horregatik izango zen, eta atzerretar gehiago zegoelako. Edozein kasutan, uste dut egoera irristakorra eta arriskutsu dagoela, begiratu aurre kontuen ikuspegitik, begiratu ganberen osaerari dagokionean, eta hor uste dut gaur gainera goizan ari nintzen irakurtzen, Ramon Solak gaur dakarrena, baita ertzaintza biktima ala hemen beste multirreintzidente ote den, ez? Eta guztiak ere lotura zuzena dauka ganberetako ordezkaritzekin eta barrez.
Eta pixka bat lehen hitzartze honetan, Garbiñek berriz aipatu du eta bere iritzia da. Nik uste dut Trumpek antifa kontzeptua legez kanporatzeko asmo hori gehiago eta gertuagotik begiratu beharko genukela, ezta? Uste dut zorro berean nik behintzat ez ditut sartzen inondik inora. Gustatuko zaigu gehiago ala gutxiago, estetika, ez dakit, transmititu ditzaken balioak, baita balio maskulinoak ere, guazen ez dakit hitz egitera, ertz ezberdinak izan ditzake, baina esan dezagun bloke antifasista eta ez Euskal Herrian mundu mailan badauka ezaugarri bat eta bada nolabait aurre egitearen balio bat transmititzen duena, posible dela aurre egitea. Zergatik akaso, fasistei egitura demokratikoek ez dietelako freno jartzen, eta hori bada puntu kezkagarri bat, ez? Uste dute ez dela mende bat pasa, Gerra Zibila pairatu zela hemendik, Gerra Zibila edota Orson Welles sekzion Spanish Rebel oiek altxa zirenetik, eta Spanish Republican Armyk aurre egin zienetik, Republican Army armatutako errepublika bat, eta fasistei aurre egitera atera zena. Madrilera tankeak iritsi ziren, Euskal Herrira ez, eta hemen garai hartako ertzaintzak ere, Telesforo Montzon tartean, aurre egin zien. Eta ertzaintza bera ere, bazen nolabaiteko borroka antifasista baten tresnetako bat, ezta? Eta gora ipatzen duguna, gaur egun esango nuke, errekreazioak ere egon badaude. Berez, ni behintzat, hori da, eta Eusko Udariekin batera, esan nahi dut hor, tresna ezberdinak izan ziren fasismoari aurre egiteko, ezta? Guk etxean jaso duguna da, gure aitona ertzaina izan zela, eta badakigu existitu zirela. Baina existitu zirela kontzeptu baten baitan, eta ondotik, besteak beste, beste lagunak bisitatu dituan Puerto Santa Marian bertan preso izan zuten, ezta? Santoñatik txiripaz bizirik atera zirelako, besteak beste italiarrek esan zutelako ez dituztela guztioik akabatuko, ezta? Beraz, berriz gaurko gaietara itzulita, ez? Gauza zoritxarrez ez da bat ere aldatu, eta errebelde frankista edo fascista hoiek hortxe daude, eta erabat arrotuta, ezta? Ikusi estatu mailan fiskal generalarekin zer pasatzen ari den, ikusi mazon bat inolako prestakuntzari gabe kargu horretan egonda desmantelatu hiritarren oinarrizko zerbitzuak direnak 200 gora lagunil gehiago izan zitezkenean, eta oraindik ere Alderdi Popularrak kanpaina baliatzeko, eta gurera etorrita ikusten duzu, eta trantze honetan goazen aurrekontuei buruz hitz egitera. Goazen ertzaintzak egin dezala hau ala beste, horri aurpegia atatzera, eta gainera esatera guztia ondo dagoela, eta hemen arazoa direla kalera beltzez eta aurpegia estalitatera diren gazteko herria bat direla, ezta? Iruditzen zait, demokrata eta violento kontzeptu hori aurrekoan ere aipatzen genuen, ez? Oso garrantzitsua da hemen violentziaren jabetza nor duen argi eztabaidatzea, pelotazoka jendeari burua usteko eskubidea edo zilegitasuna omen du polizia talde batek, aldiz kalera arrisku hartuz ateratzen diren gazte batzuk, hemen dira, ez? Hauek ere fascista dira. Neri oso gogorra egiten zait, eta argik esango nuke gainera, antifasistak direla. Gogokoak izango dituzte batzuk, beste batzuk ez, berdin zait. Eta pixka bat, entzun dugu Arnaldo Otegiren korte hori, ezta? Txikita Otegi, beste hainbat, esan nahi dut, biktima zerrenda egon badago, ertzainek zauritutakoak gaur badituzu Instagramen oso ondo laburbilduta, estatu operazio bat izan zen, ez Txikita Otegi bakarrik, ez? Montxoren kasu hemen izan zenuten, elkarrezketa gai. Estatu operazio bat egin zuten, burua moztu egin nahi zitzaion belaunaldi antifasista bati, bai? Eta borroka armatuan zebilena. Txikita Otegi fusilatu zituzten eta beste hainbat akabatu. Kapituluak ezin dira bereizi eta alaxe iritsi gera 2025 honetara zoritxarrez. Eta hemen, bloke demokratiko hori osatu ezean, norberak bere interesan arabera jokatuta aurrekontu bat ala beste, horren hobeto interesatzen zaite eskuinarekin edo gehiago lerratzea, oso joko arriskutsua da, lehen aipatu duan bezala, mende bat atzera eginda, begira, ze puntutan gauden, ezta? Zoritxarrez, alaxea gaude, fin, hortxe gaude. Erantzun bakar batean, Garbiñek eta Ekinek ederki finkatu digutela gaurko analisi maila, baina bederatziak ditugu puntu-puntuan, eta azken ordukoak jorratzeko tenorea. Informazioaren aria, naiz irratia.
Eta entzuleok esan behar, gutxienez, 29 hildako eta 20 hildako barkatu eta 250 zauritu eragin dituela lurrikara batek Afganistanen. Herrialdearen iparraldean jazo da seismoa. Jon Telleri, egunon. Bai, kaixo egunon daizuela guztioiko izaldean izan da, 6,3 neurriko lurrikara eta hurrengo orduetan biktima kopuruak gora egin dezake. Herritarrak lotan zirela astindu du herrialdeko iparraldea lurrikarak, Euskal Herriko Bart gaueko 9:30 izan da, Kolmen Samangan probintzian estatu batuetako geologia zerbitzuaren arabera 28 kilometroko sakonera izan du lurrikara horrek. Agerien utzi du beste behin ere Afganistan zenbateraino den zaurgarria hondamendi naturalen aurrean. Lurrikara hau abuztu amaieran Kunar, Lagam eta Nangakar probintziak astindu zituen 6 magnitudeko bestearen ondoren gertatu da. Lurrikara hark Afganistango historiako hilgarriena 2200 pertsona baino gehiago hil zituen eta 4000 baino gehiago izan ziren zaurituak, era berean 7000 etxebizitza hondatu zituen. Eta laister, espero dugu Iruñeko epaitegietan astelen honetan eramango dutelako epaiaren aurrera, larun batean Sarrigurenen adingabe bati sexu erasoa egiteagatik atxilotu zuten gizona. Erasotua bikotekidearen alaba da eta atxilotua eta adingabearen ama bizi diren etxebizitzan gertatu zen erasoa. Ederki Jon, mila esker, goizeko ordunetara helduta baita ere, guazen egitera, egunak izango dituen itzordu nagusien errepasoa. Garazi Castaño, egunon. Egunon dan hori, gogoz, hasi dutela askok geurean astelena. Nafarroan asteko lanbideziketako lehen grebaguna da gaurkoa, beste bi aurretik gaurkoaz gain, hori bai, eguerdian 12etan elkarretaratzea egingo dute hezkuntza departamentuaren aurrean. Horrez gain, goiztierra izango da baita ere, astelen honetan Arabako aldun nagusi Ramiro González. Batzar orokorretan parte hartuko du, goizeko 9:00 hasi da saioa, eta bi aipagei edo puntu izango dira ziur barreta mediatikoa jasoko dutenak. Lehen puntua, Bernedoko udalekuetan aldundiak egindako akatsak izango ditu Izpide Gonzalezek, eta hirugarren puntua, aldundiak urriaren 12an falangearen protesta onartzeko izandako arrazoiak aipatuko ditu. Goiz mugituko da gaurkoan ere, Elisabete Etxanobe, Bizkaiko aldun nagusiak eta Eneko Arrobarrena metroko zuzendari gerenteak Metro Bilbauren 30. urteko eta 3 hamarkadetako ibilbideari buruzko datuak emango dituzte prentsaurrean, eta horren arira antolatutako ospakizun ekitaldiak aurkeztuko dituzte, 10 gutxien izango da hori. Aurrekontu aferak ere presente, astelen honetan, azkeneko egunetan egin moduan, udal nagusien txanda ere izango da, datozen egunotan, Bilbon, gaur espero da, udal gobernu taldeak aurkeztea, 2026ko kontua horrez gain, goizeko 10etan PSNek Iruñeko aurrekontutarako negoziazioa baloratuko du. Aldundien kasuan, Gipuzkoan aldundiak taldeekin bilerak abiatuko ditu, aurrekontuak Izpide, EAJ eta PSren txanda izango da, eta Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez aurreko astean Gobernu Kontseiluaren ostean, parlamentuan aurrekontu proposamena aurkeztu ostean, Balakoako Gobernuko kontseilariek errondari egingo diote. Selbako izaren aurrekontuak letra xez aletzen hasiko dira banaka-banaka kontseilariak. Horrez gain, Gasteizko Legebiltzarreko lehendakaria Bakartxo Tejeriak Erkidegoko poliziaren kontrol eta gardentasun batzordea hartuko du, eta 2023 eta 2024ko memoria emango die. Goizeko 11etan bestalde, Donostian, Emakundek emakumeak bizikletaz Euskal Hiriburuetako kaletan zehar genero ikuspegidun partaidetza diagnostiko aurkeztuko du, eta ordu berean Iruñean Darretxeak Iruñeko etxegabetasunaren kasuei buruzko analisia azalduko du, baita bizitokoi larrialdiari irtenbide bat emateko aukerare. Goizeko 11etan, Jaso ikastola Zarrean izango da hori, eta Merkader Eskaleko 18. zenbakian bestalde, eraikin horretan bertan zabaldu nahi dituzten pisu turistikoen aurkako prentsaurrekoa antolatu dute. Horretaz gain, eta hori epatu duzuen moduan, Sarrigurenet adingabe bati sexu erasoa egiteagatik atxilotutako gizona gaur pasako da epaiaren aurretik, eta kontu gehiago izango dira gaurkoan geurean goi gertutik jarraituko ditugu denak informazioaren ariaren 2. edizioan. Baitz ordoriek eta gehiago bai, guardioko 12 aurrera informazioaren ariaren 2. edizioan. Gero arte, Garazi. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 9 eta 5 minutu nola ditugu Euskal Errepideak, Jon? Hain bat istripu ordu honetan gure harreta dakartenak, Gasteizena bat errepidean istripua izan da, eta beraz arazoak sor daitezke hurrengo minutuetan, eta beste hainbat istripu ere bai, Ormaiztegin Bergararantz izandako istripu batek kasu honetan errepide probintzialean izandakoa, Leioan ere Bizkaia 6-7 errepidean Kukularrean izandako beste istripu bati begira gaude, eta Irunen Gipuzkoa 6-6 errepidean, gainera Baiona hegoaldeko sarera horretan eta Kanboti datorren errepide nagusian ere une honetan hauten joan etorria handiak eragenda autopilaketak izaten ari dira.
Adosion, eskerrik asko. Temperaturari dagokionez eta eguraldiari dagokionez, Donostian behintzat egunak argitu du, baina xehetasun gehiagorekin Ikeri Barluzea Muruak. Asteari egiteko eguraldiak egonkortzera egingo du. Goizean hodei baxu batzuk agertuko dira Kantauriar isurialdean, baina goizak aurrera ginala eguzkiak xurgatuko ditu eta eguraldi ederra nagusituko da. Ego isurialdean aldiz, aran ondo batzuetan eta behelaino agertuko da, baina goizean zehar hau ere eguzkiak xurgatuko du eta bertan ere eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldean hodeiskaren bat salbu, eguraldi zerua urdin mantenduko da eta eguraldi eguzkitsu eta eder batez gozatu ahalko da. Haizeak goizean ipar-ekialdetik ahultsu emar joko du, arratsalde partean hego-mendebaldetik finkatuko da eta orduan zertxoa ere bizituko da. Temperatura minimoak behera ingo dute, 3 eta 11 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoak Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean arrendituko dira, eta ego isurian 16 eta 21 gradu bitartean. Temperatura freskoenak urte sasoienetan ohikoa den bezala Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta bereziki Bizkaian. Informazioaren aria. Nola jakina norzaren ingurune aldakor batean etengabe aldatzen dena bazara. Horra Arkaitzkanok eta Ximun Futxek nor naizen baneki antzezlanaren bitartez luzatzen diguten galdera. Arriaga Antzokiak bere eszenatokian hartuko du arte drama eta Axut konpainiek ekoitzitako lan hau. Antzoki baten indusketa arkeologiko bat kontatzen duena. Hori eta beste 11 kontu. Nor naizen baneki, azaroaren 5 eta 6 Arriaga Antzokian. Sarrerak salgai, Antzokiko lehiatilan eta webgunean. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen! Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Bederatziak eta 9 minutu, naiz erratian analisi mailan jarraitzen dugu. Ekina Torrasagasti eta Garbine Biurrunekin, eta ongi iruditzen bazaizue lehenxago aipatzen gonden interesen edo interes gurutzatuen dantza horretan geratuko gara, Gasteizko Arana errefuxiatuentzako behin-behineko zentroaren proiektuarekin ikusten ari garelako interes gurutzatu horiek. Migrazioaren gaia ikuspegi xenofobo batetik jorratzearen arriskoaren aurrean, pasaden astean bat egin zuten EH Bilduk, PSek eta Sumarrek, Peperi edo Peperen aurrean eztabaida eraikitzailea izan zedila eskatzeko. Dozen kasutan Pepek azkenean atzera egin zuen, Amankai Bilalba EH Bilduren parlamentariaren adierazpenak entzun nahi ditugu, ustez bagaudela entzuteko moduan? Garai ilunak bizi ditugu, eta autoritarismoaren gorakadak eztabaida konplexuei aurre egiterako orduan bereziki arduratsuak izatera behartzen gaitu. Horregatik, gaur berriro diogu, denak ez du balio boto eskukada baten truke. Eta interes alderdikoiak lehenetziz kohesio soziala arriskuan jartzen duten jarrerak eta diskurtsoak ez direla onargarriak. Tira, Pepek azkenean atzera egin zuen, mozioa aurkeztari uko egin zion, baina zentro horren ereduari begiratzen baldin badiogu, Ekine, Garbine, ohartuko gara, denek nahi dutela, beste eredu bat, baina alderdi bakoitzaren eredua ezberdina da eraberean. Garbine, zurekin goaz nola artikulatu erantzun bat gutxeneko batzuen baitan? Zaila da ikusten ari geran moduan, ez da bat ere erraza, ez da bat ere erraza biztanleria eta horko bizilagunak konbentzitzea hori ona dela, persona hoien mesederako izango dela,
haien, persona hoien giza eskubideak errespetatuko dituen eredu bat behar dala, zentro eredu bat behar dala, baina ez da erreza. Eta hemen ez da bakarrik alderdi popularra, hemen badaude beste indar politiko batzuk ere, zentro eredu horren aurka daudenak, gogoratu ez dakit orain urtebete eta piko egontzala liskarra edo behintzat eztabaida politikoa EAJaren eta EAJ edo Eusko Jaurlaritzaren zati baten eta estatuko gobernuaren artean, liskar edo eztabaida politiko nahiko gogorra egontzala zentro horren inguruan. Nik uste dut zaila dela, ez dela noski demagogiarik behar ez alde batetik ez bestetik, nik uste dut persona migranteek dauzkatela eskubideak, baino nik uste dena ondo neurtuz eta ondo kontrolatuz egin behar dela, hain zuzen ere jendearen Gasteizko biztanleriaren edo biztanleen onespena lortzeko asmoz, ezta. Hori da garrantzitsua eta horretarako ni bat nator, Etxe Bilduren barkatu ez naiz gogoratzen izenaz legebiltzarkide horrek esandako hitzekin, hau da behar dela eztabaida eraikitzailea eta eta aberatsa idea guztik horre ongo dela leialtasunez jokatuko den eztabaida bat. Baina zaila nik ez dakit esaten zein da irten bidea eta ez naiz horretan aditua, ez naiz hori bizitzen ari, biziki ez naizelako hango biztanlea, baina, tira, horrelako eztabaidak, horrelako liskarrak beste hainbat tokitan gertatzen ari dira eta seguruenik etorkizunean gertatuko dira eta horregatik nik uste dut Gasteizkoa bereziki garrantzitsua da guretzat. Nator zurekin, Garbiñe badirudirako, Aranan lortzen diren edo lortzen ez diren adostasunek, bide bat markatu dezaketela eta aipatu duzu ez zinela gogoratzen EH Bilduko parlamentari horren izenaz, nik esango ez dut, Amankai Bilalba dela bere izena. Katu entzun dut, baina gero aztu intzai. Jarraitu zeiarekin, eta ja itxiko dugu, baina Gasteizko Arana zentroaz ari baldin bagara, nire sentsazioa da, betiko ez, denok gaudela alako zentroen alde, baina inorrek ez duela alako zentro bat nahi, bere etxetik gertu. Dena den aldaketak emango dira, hasiera batean aurreikusetako 350 plazetatik, 200 plazara jestea erabaki duelako gobernu espainolak, Aranako errefuxiatuen behin-behineko zentro horretarako. Hala baieztatu du Maider Etxebarri alkateak berak. Ekin ez zuri ere, iritzia edo kontrairitzia eskatu nahi dizut, mota honetako azpiegiturak, bakigu eztabaidak hartze dutela, baina zuk nola ikuste duzu proiektua bera? Proiektua bera pentsatzen dut egoera bati erantzuteko, ez? Datorrela. Baina kontua da, hori azuzet galetzea, pentsatu barko nuke alako zentro bat, egoera kojuntural bati erantzuna emateko edo egiturazkoa den bati? Esan da, egiturazko egoera bati erantzuteko denean esaten du, nun dago, nola berizten da hori? Alegia, begira planeta ze puntutan daukagun. Begira horrorea, nola ari garen estremin bidez, ja naturalizatzen, Palestinan eta bereziki Gazan gertatzen ari dena, ezta? Ari gara nolabait holokaustoaren baitan Auschwitzen gertatutakoa kamera bidez zuzenan ikusten eta normalizatzen eta Instagram argitalpenen artean ikusten, ezta? Oporretako argazki eta mutilatutako gorpuak tartekatuta ikusten, ezta? Alde batetik hori daukagu eta orduan azalago gortzen ari zaigu eta nolabait ikusten etorkizunean gertadakigukena, oraingoan zuzenean eta gainera mobiletik, sakelekotik edo eta telebistan eserita, ezta? Eta orduan, ondoan alako zerbitzu bat martxan jartzen zegunean, bereiz egiten ditugu gauzak, eta inorkeztu nahi, etxetik gertu, arazotsua izan daitekeen gune bat. Hau kirurgikoki aztertzen hasita, arazotsua zer da? Badakigu normalki makro hitza arazotsua dela, baina makro diot baita garbera ere, Makro zentro komertzialak
ez? Zertarako pilaketa batzuk zeren baitan datozen, ez? Pentsatzen dut merketzeko, esleipenak ere enpresa jakin bati bideratzeko, eta bar, ez? Pixka bat horrela montatuta daukagu sistema, eta zoritxarrez, adinekoak ere nahiko makrozentroetara bideratzen ditugu, guk ere askalo nun bukatuko dugun, eta baten batek zaintza lanak baldin baditu ospitalean, badaki, han ere nahiko pilaketak daudela eta elkarbizitza arazoak, ez? Horren ondoti datozenak. Erantzun konkretu bati begira jarrita, uste dute harrera herri bat izan behar dugula, uste dut horretan inor gutxik zalantza dauzkala, orain, harrera herri hori izateko, zerbitzuak nola antolatuko ditugun, uste dut hor eztabaida nahiko interesgarria badagoela, ez? Eta pixka bat lehen aipatzen honaren harira. Pilaketak beti sor ditzake nola esan eragozpenak edo kudeaketa kalitatea apalagoa izatea, kasuan kasu eman barreko zerbitzu edo arreta gutxitzen delako, ezta? Espetxei buruz gauza bera esan genezake, edo eta zigor sistemenen inguruan, eta lan aipatu duan, ezta? Baita zaintza eta osasun sistema oroar aintzat hartuta. Uste dut hemen edabidek ere badutela bere papera, ze askotan pentsatzen dut Gasteiztarrek edo Arabarrek Arabako, ez dakit, aurrekontuari buruz gauza gutxi jakingo dutela. Edo eta Arabako zenbat sosa joango den Jaurlaritzako aurrekontuak hornitzera. Eta nork hartu duen erabakia zentro hori hor jartzeko eta ibilbide osoaren nolakoa izan den, ez? Emaitza jartzen zaio hiritarrari muturren aurrean, eta hor ze erreakzio izango du. Erreakzio bat, ez da? Normala den bezala, inseguridade erreakzio bat eta kezka erreakzio bat, denek nahi dugulako lasai bizi, ondo bizi, eta ingurukoak ere alaxe bizitzea, ez da? Ezakit, honi buruz segien ezak izketan, ze azken batean inseguridade sensazioari buruz hitz egiten ari garelako, ez da? Eta azken aipamen bat, Ayuso hori entzunion, orain ez asko, bera da pixka bat, ez? Eskuina ze puntutara iritsi daiteken nahiko adirazle argi, ez da? Eta gainera oso mediatikoa da, beraz, iristen zaio edon hori, ez? Eta aipatzen zuen zein zen migrante eta zein ez. Eta igarri egin zitzaidan, nola aipatzen zuen Latinoameriketatik peninsulara etorrietako hiritarrak ez zirela migrante, bere ustez, ez? Beraz, errefuxiatu kontzeptua ikusten dugu zera jatorri latinoa ez duena, eta ziurrenik jatorri esan dezagun ekialdekoa, Afrika aldekoa, kultura arabiarrarekin zer ikusia duena. Bereziki, esango nuke azken. Beraz, ez dakit, uste dut hemen oso interesgarri dagoela kontua. Errespetu guztiz, nik kezkatuta dagoen hiritarraren kezka zaindu egin behar da. Uste dut hori ezin dela ala eta onla erabili. Eta berezik kezkatu nago, inork bozkatu gabeko alkate berria dugula Donostian eta bere titularra, azken orduotan, prestatutako elkarrizketa ponpoxo batean nola izan den titularra esanez justizia ministroari gutuna idatzi diola, eskatuaz, arazotxuak direnak, bere alako batean, ez dakit, datorren, beste toki batetik datorrela pentsatuaz, nola baiteko atzera buelta bidei bat, espres bat egitea, ez? Edota, zigor azkarrak eta bar. Uste dute badela tema bat gertutik zaindu barrekoa, uste dut horre etxe bizitzaren nauzea eta segurtasunarena elkarrekin lotuta dijoazela, momentu honetan kezka nagusiako direlako hiritarrentzako, hori inkestak egiten direnean oso argi geratu da eta oso argi adirazten ari da Donostia hor laborategi bezala hartuta botere aldaketa honetan mezua horti dijoalako, etxe bizitza eta segurtasunarena, beraz, ni pixka bat horrekin kontuan hartuko nuke eta Garminek berak ere alaxe aipatu dulen. Jon, insauste, alkate berriaren diskurtso ere mai gainean jargenezake. Jon, iruditzen bazaizue, gaiez aldatuko do. Ara, beitu, baita ere aurreratuko dizugu une honetan, Carlos Mazón, Generalitateko presidentak hartu dola hitza, orengoz. President denak, badakizue pasaden astean, biktimen omenaldiaren ostean iragarri zuela hausnarketarako tartetxoa hartuko zuela asteburuan zehar, badirudi bere gertuko inguruarekin izan dela bere Alicanteko etxean hiltzapetuta. Hainbat zorrumurruk dioten baitere berak timixi emateko erabaki hartua duela eta hauteskundeak deitzeko, eta antza denez hortikan, kontrapartida edo, Madridetik heldu da, Alberto Núñez Feijóoren zuzendaretak ez baitu aukerari erabat argi
ikusten hauteskunde batzuk orain baneko mugimendua arriskutsua izango litzatekelako bai PP-rentzat, bai bederen ikuspegi nazional batetik. Jarretuko dugu, gertutik Valentzian gertatzen ari den hori, eta Valentzian bezala ekinek ere ipatu du, nola Isabel Díaz Ayusok, migranten inguruan esandakoak duela gutxi, horri zerbait gehitu nahiko nioke, Isabel Díaz Ayusok beti egiten du, eta kasu honetan nola bere burua zuritu, are eta arrazistagoa eta kolonialistagoa izan da, bai, badirudi nola darentzako hiritar latinoak bai ez dira bigarren mailako migratzaileak, baina horrek ere beste analisi bat ekarriko luke, nolabait basaiismoa eta bar. Baina, baieztatzen dizuet, gaur hitz egiteko denbora izango dugula, baieztatu berri atelako niri ere gaur ekuiko genuen elkarrizketa nagusiak kale egingo digula. Aurrekontuak aipatu dituzue biak, eta ongi iruditzen bazaitzue beti ere begi bat Valentzian utzita, aurrekontuetatik tiraka jarraituko dugu, adostasunak eregitzearen beharraz, eta adostasun ezazari baldin bagara, aurrekontuen negoziazioari ere begiratu behar diogulako ezinbestean, hemen ere zarrak berri esan genezake. Aurrekontu proiektua iragarri dute jada EAJak eta PSek Euskal Autonomia Erkidegoan, 16.738 milioi eurokoa da, Lakuako gobernuaren aurrekontu proiektua zehazki, 1,1 handitu donek gastu arrunta 2025arekin alderatuta. 3 xederi aurre egin nahi omen dien aurrekontu proposamena defendatu zuen pasaden astean edabiden aurrean barkatu, Noel Danju, Ogasun eta Finantza sailburuak eta negoziatzeko eskua luzatuta dutela dio. Politikoetatik iesi eta garrantzian zentratuz, herri gisa eta ongizatean azten jarraitzea. Kopuruetan baino negoziazioetan egineko nukezuekin azpimarra agertokia beste urte batzuen berbere izaki, aurtengo negoziazioan beste alderdien ekarpenetarako aukera ikusten duzue, batez ere EH Bilduk egindako ekarpen ezari nez Garbine. Barkatu, galderaz dut entzun. Bai, lasai, potoko zut Galdera zuzena, galdera zehatza. Bai, bueno, galdera da, ea ikusten duzun aukera gehiago, ekitaldi honetan, negoziaziorako Lakuako gobernu eta EH Bilduren artean. Ez soilik EH Bildurekin, baina, bueno, izaki oposizioko alderdirik handiena. Bai, ez dakit, bueno, badirut, argi dago EH Bildu kexu dagoela, ez da? EH Bildu eta nik uste dut baita ere sumarobedo Elkarrekin Podemos dago, ez da, bai legebiltzarrean, Euskal Legebiltzarrean. Kexu daude hain zuzen ere, eta arrazoi guztiarekin, niretzat, momentuz behintzat, hain zuzen ere aurre kontuak aurkeztu aurretik, uste dute udaberrian, eta udararen hasieran, sailburuak edo lehendakariak ez dakit nork esan zuelako hain zuzen ere negoziatuko zituztela aurrekontu horiek indar politiko guztiekin, ez da baita noski oposizioekin. Eta hori ez omen da horrela izan orain arte, eta beraz aurrekontuak aurkeztuta daude eta dira momentuz behintzat gobernuaren aurrekontuak, negoziaziorik gabe. Nik uste dut Eusko Jaurlaritzak negoziatuko dituela, o behintzat bilduko dela EH Bildu eta baita ere Podemosekin, iruditzen zait horrela izango dela, eta iruditzen zait baita ere oposizioak zera aurkeztutako edo eskainitako zerbait sartuko dela zera aurrekontu horiek, hain zuzen ere, indar politiko gehienek babesa eman ahal izateko. Halere, nik azpimarratuko nuke, noski guztiz beharrezkoak direla, erakunde guztietan aurrekontuak, proiektu politikoak aurrera eraman ahal izateko, Espainian badirudi ez dela horrela gertatzen, eta daukagun panorama daukagula, eta azpimarratuko nuke baita ere normalean gehiengo absolutua daukan gobernu batek, eta kasuan Eusko Jaurlaritzan horrela, Euskadiko Erkidegoan horrela gertatzen dela gutxiago negoziatzen duela oposizioarekin, ez duelako behar politiko hori, eta aldiz noski negoziatu behar denean aurrekontuak aprobatzeko, onartzeko, adibidez Nafarroan hor bai negoziatzen dela. Naiz eta
zera gobernukideek berberak izan kasu batzutan adibidez alderdi sozialista, ze alde dagoen gehiengo absolutoa daukazunen edo ez daukazunen. Nola negoziatzen duzun kasu batean edo eta bestean. Eta ez bakarrik nola negoziatzen duzun, baizik eta zer sartzen duzun, zer onartzen duzun zure aurrekontuetan gehiengo absolutoa daukazunen eta ez daukazunen. Eta hori ere koherentzia eskasa adierazten du. Badaki negoziazioak horra eramaten zaituela, baina hala ere nik uste du gauza batzuk ez dakit. Niretzat lotsagarriak dira. Aipatzen dituzun bi egoera horiek, eduki gehiengo osoa edo ez edukitze horretan sakonduko dugu ere, hoi bezala, giro ezberdina ikusi dugulako Nafarroko parlamentuan, bertan gobernuak gehiengo absoluturik ez du. 7. aldiz jarraian aurrekontu akordio batera heldu dira EH Bildu eta Maria Txibiteren Nafarroako gobernua. Azken urtetako formula bere errepikatuko dute, koalizio abertzaleak abstentziora joko du, aurrekontu proiektua ez oztopatzeko, besteak beste, 1.100 euroko gutxineko pentsioak bermatuko dira aurrekontu bidez, bada marka, eta guztira 15 milioi euroko zuzenketak onartu dituzte bi aldeak. Eta aurrekoetan adierazi dugun moduan, oraingoan ere esan nahi dugu hauek ez direla Euskal Herria Bilduren aurrekontuak, baina ekarpen aipagarria egitea lortu dugu eremu estrategikoetan. Ekinen Nafarroan gauzak ezberdin direla ikus dezakegu, aurrekontua aurkeztu aurretik ere, akordio erdi etxi dutelako gobernuak eta EH Bilduk, baina esan duguna, hemen baitere aitortu behar da, bi aldeek zutela elkarren behar. Noren jarrera da ezberdina zure ustez? Gobernuko alderdiena, Nafarroan ari naiz, Bildurena edo bien aldetik dago bestelako prestutasun bat? Nik uste dut aldebikotasuna nabarmena dela, eta ikusi besterik ez ezta. Mazonek jarraitzen du hizketan, aitzakia zerrenda luze bat entzuten zaio. Tranbia ere, gauez ere tranbia ere ezarri duela, hori ari da aipatzen, 200 piko hildako mai gainean dituela, eta zerrendan segitzen du, Gobernuko agentzien errua dela, Jukarreko agentzia hidrologikoarena, eta bar, ezta. Aitzakia zerrenda bat, pentsatzen dut, hau dena esan ondoren esateko badoala, ezta? Edozein kasutan, Nafarroan halako eskuina lotxagarria, inolako disimulori gabe aritu denak Nafarrak gaizki tratatzen, hori ezagutzen dugu, gaztaroan akaso gehiago ezagutu genuen, ezen olako triskantzak egin dituen Nafarroan, jakinda, Gerra Zibilean, Nafarroan genozidio bat gauzatu zela, ezta? Ze hori gutxitan epatzen da, badirudi, alako kontuetaz hitz egiterakoan, ez dakite Bilboren erorketa, eta Gernika, eta bar, ondo, beharrezkoa. Fronterik gabeko Nafarroan zenbat esikotatu zituzten? Nafarroan garai hartan zegoen populazioa aintzat hartuta, eta zenbat akabatu zituzten, eta ze krudeltasun mailarekin uste dute agerikoa dela. Zenbat marabillas, Lamberto. Genozidio baten definizio aplikatzeko osagai guztiak, ez da? Zoritxarrez. Eta UPN bertatik ez, biztatik galdua izateko, ez dira, erabat joan, baina uste dut hor aldebikotasuna eta aldaketaren premia. Ekine, moztuko izut segundutxo bat jarraitzen dugu, besterik gabe esateko azkenean baiet, Carlos Mazonek, jada, Valentziako jenetateko president ez dela iragarri duela bere dimisioa. Hemen soinuri gabe ezin dizuegu zehazki baieztatu zintzuk izan diren aipatu dituen oinarri guztiak bere erabaki justifikatzeko, oraindik falta zaiguna da jakitea nork ordezkatuko duen eta ea hauteskundeak momentuan deitu dituen badirudi ezetz, baina bueno, ekinen parkatu. Bai, ez, baina horrekin lotuta dijo azken batean, esan nahi dut, hau da, ezta? Hau da eskuina lotxagabea, ezta? Ez duela gainera dimisio hitza aipatu, baina hortxe ez, badijoa, errua, jarri du gainera momentu batez DNA, ezkerreko DNA markatua duen gobernuaren agentzien akatsa izan dela, eta Jukarreko agentzia hidrologikoarena. Uste dut hau ikaragarria dela. Alako gainera gezurrak dira, feikak dira. Eta duel urte bete mantentzen ari den gezurrak. Bai, eta
hau uste dut benetan larria dela, zeren atzoko eguna zeharrez, gainera igandea, azoraren lehenaren biharamuna, igande patxadatxua, eta nola baliatu zuen Alderdi Popularrak esateko Rajoirekin elkarrizketa bat izango zuela. Zertarako halako oihartzuna eman, Rajoirekin esango dut, ba. Izenak ere orain nahastutzen. Gaixoa Rajoi utziko dugula dagoen tokian. Alderdi Popularreko buruzagitzarekin elkarrizketa izango zuela, ezta, Mazonek. Eta halako auspoa eman beharra, Feijóo kasi izango balitz bezala, estatu burua, eta esan, bueno, tira, nahikoa egin duzu, hau gehiegi izango da, eta utzi egin beharko duzu, ezta? Esaten duzula. Baina hemen estatu burua, azteko eta behin, monarka bat da, eta gobernuko presidentea ez da alderdi horretakoa, berez, gainera, alderdikeria guztiz jokatzen, esan nahi dut. Hau, iruditzen zait puntu nahiko garrantzitsua dela bereizterako orduan, eta hori Euskal Herrian ere pasatzen da, Badirudi, gobernu bat, segun nor dagoen gobernuan, sigla batena da, Sánchezen gobernua. Baina, akaso, hemen ere bere garaian uste dute alakoak gertatzen zirela, Bilduren gobernua aipatzen zen. Eta, azliz, Eusko Alderdi Jeltzaleak hamarkadak daramatzanean ez da, esaten Eusko Alderdi Jeltzalearen jaurlaritza, edo Eusko Alderdi Jeltzalearen foru aldundia, ez da. Edo zein kasutan, pixka bat berreskuratze lanetan hasita, hemen ikusten da, aitzakia zerrenda bat bota duela, besteak beste aipatzen du Zarata, gorrotoa, eta faltsukeria, Mazonek bere dimisio amaterakoan pixka bat personalki, eraso personala izango balitz bezala, jarrera matxistak ere aipatu ditu, pentsatzen dute ordu luze horietan izan zuen bileran bi lagun zeudelako soilik eta emakumezko kazetari batekin zegoelako, horretara ere iritsi da, eta bere ganako gorrotoaren pixka bat ondoti datorren zerbait, erabaki teknikoen inolako ardurarik hartu gabe. Pentsatzen dut, hau ere pentsatu izango dela, ondotik prozedura juridiko potolo bat izango duelako aurrean, eta berak bere ardurak honezkero hartu, eta ondoren aforamenduri gabe geratzeak, komplikazio ekarriko dizkiolako, ez? Beitu ekine, galdero ise bera luzaten idiot baitere Garbineri, ze Laister aldekin behar du, bai ez datu edate azkenean, baietz elkarrizketa dukiko dugula, hortaz hori, dimisio eman du Mazonek, baina biktimen senidek argi eta garbi esatu dute helburu ez dela Mazonek alde egitea jenetatik, baizik eta Mazonek epaileren aurrean deklarazio ematea pentsatzen dut, hemendik aurrera bideori dezente errazen dela, ez da? Bueno, ez dakit, ekinek esan duena ez dakit dan Mazonek esan dakoa gaur, o ez nek ez errentzun, orain? Bai. Hemen nagoela... Kontua Garbin, eta nibesta jarreta daukagula hemen, eta orduan jarratzen ari gara baitere. Ez zertaz enteratu horregatik, bale. Bueno, esan duzuelako dimisioa emandula, eta, bueno, nik uste derrigorrezkoa zala, ez orain, ez dakit noiz, baina behintzat aspaldian eman behar zuela, eta, bueno, eta ez dakit zertan aritu da Alderdi Popularra orain arte, ez da beha sostengatzen. Bueno, hori alde batetik, eta, bueno, bide judiziala zabalik dago, hor prozedura bat dago, ikerketa luze bat eramaten ari da Katarrasako epailea, eta ikusiko dugu nola bukatzen den, ez dut uste, bueno, ez dakidana da, Mazonek dimisio mandula bakarrikan president kargutik, edo baita ere diputatu, Valentziako gorteetako diputatutik, edo jarraitzen du diputatu izaten zen, eta horrela balitz, oraindik nik uste dut aforatua, pentsatzen dut aforatua egongo dela, bere akta... Baiazatzea izut baiet, diputatu bezala jarrituko duela korsetan eta ondorioz aforatua. Bueno, orduan jarraituko du orain arte bezala, ikerketa judizialak aurrera egingo du, eta naiz eta aforatua egon, epaileak ikusten badu momentu batean delitu aztarnak badaudela eta Mazonengan, orduan hilo egingo du zera... Nik uste dut, kasu honetan, Valentziako auzitegi nagusira, eta hor jarraituko da prozedura judizialarekin. Nik ez dakit orain esaten hor delitua dagoen, ala ez dagoen.
baino politikoki noski erantzukizuna zegoen aspalditikan eta orain hartu da horren kargu, ezta? Dimisio horrekin alera oso espektakulo ikuskizun benetan tamalgarria, gogorra batez ere biktimentzat, eta politikoki ere niretzat desastre bat Alderdi Popularrarentzat, baina tira beraiek nahi izan dute, horrela egin nahi izan dute, eta beraien ardura zan, eta beraien erantzukizun politikoa baita ere. Garbine, hementxe utziko dugu, eta txibatzen ari diate, ez dagoela erabat argia, dimititu duen diputatu bezala edo ez, ikusi beharko dugu nola garatzen den guzti hau, mazonekin edo zer espero dezakegulako. Baina Garbine Biurrun magistratuari, gaurko nahikoa eskerrik asko, eta bi aste barru berriz ere zurekin izango gara. Oso ondo eskerrak zuei eta bi aste hauek ondo igaro. Berdin, ondo izan, Garbine. Eta Bilbora goaz jarraia, Martzalako bizilagunen borrokak fruituak eman dituelako. Kosten zuzendaritzak jakinarazpen bat bidali zion, Bilboko udalari joan den asteartean kaian dauden terrazak kentzeko eskatuz. Kostaldei buruzko legeak zehaztutako igarotze zortesuneko eremua okupatzen duelako. Iñaki Uriarte arkitektuaren eskaria aintzat hartu da beraz, ostalaritza instalazioek legeak ezartzen duen 6 metroko zabalerako babes zerrenda inbaditzen zutela salatzen zuenean. Bada Pili Karrasko terraza horietako batzuen gainean bizi da eta Martzanako bizilagunen plataformaren izenean barkatu hitz egingo du gaur gurekin. Egunon, Pili? Egunon. Lehenik eta behin Bilbokoak ez diren entzule horientzat, non dago Marzana, nolako auzoa da? Pues, gure auzoa dago Erribera merkatuan beste aldean. Beste aldean, San Francisco kalean, justu bekoan. Okerezoan nago azken urteetan ostalaritzak nabarmen egin du gora bertan ere eta bereziki terrazekin arazoak dituzue. Bai, hau ja daramagu urteak, 2021 jase ginen bizilagun batzu, baina beti banatuta, bizilagun batek keja jarri, beste bat, baina ja 23an izan zen gehiegi, hasi zen ja desmadre utza, orduan terrazak ja gero eta gehiago, zeukan baimena 6 mai jartzeko, 8, 10, orduan kriston jendetza, eta orduan ezinezkoa zen, ez da portaletik ateratzea. Zeintzuk dira egunerokotasunean eragiten dizkizueten eragozpenak? Pentsatzen dut, zuk esan bezala zei izango dela etxe iristetar, baina konta egozu pixkat zeintzuk dian eragozpen nagusi horiek? Bai, pues azkenean gu bakarri nahi genuena eta eskatu bai espazio publiko, egon ginen abauntza, egon ginen zuzendariarekin bileretan, bakarri nahi genuen normatiba betetzea, hori zen gure asmoa. Ez zuten bete. Terrazak kendu edo bildu gaueko 11etan edo 11:30 izan beharrean, haiek nahi izan zutenean. Baina azkenean errua ez da tabernariarena, azkenean da niretzat, plataformako garentzako udaletzeak, baina azkenean nahi daukate normatiba bat eta bete egin behar dute, horretarako dago. Azkenean gure eskuan utzi zenuen arazoa, gu deitzeko udaltzainari astebururo, eta gu bizilagunak ez gara poliziak, ezin dugu hori egin, niretzat, azkenean izan behar zen udaletzeko hori, haiek egiten dute normatiba eta bete behar dute, eta ez dute benete. Orduan azkenean ezen bakarria terraza espazio, ezken terraza espazio, gero daukate manparak itzelak, kriston zaratatxoa, eta igual, gauek ordu bat erdietan, rakarraka eta bizi lagun guztiak esnatuta. Gero, azkenean jendea ohituta gaude kalean egotea, eta ez gara susurratzen. Hori normala da, orduan ezkezen ezinezkoa. Pili, aipatu duzu, bereziki 2023tik aurrera arazo handi bilakatu dela, baina gutxi grabera guzti honekin 2021ean hasi zela. Alegia ausartuko nintzatak esatera, COVID-aren aurkako murrizketen edo neurrien testuinguruan hasi zela arazo guzti hau.
Bai, eskasi zen, hori Bilbon eta leku guztietan laguntzeko ostelaritzara terraza jarri zuten edo ipini zuten Bilbo guztietan. Eta orduan Bilbotarra guztia, pues bueno, hori ez, haiek aurre egiteko, pues hor egon ginen, konsumitzen, juten, bonuak hartzen eta dana. Baina terraza gero esen kendu, baizik eta aia geratu ziren. Baina eske, Muelle Marzanan esen geratu lau edo bi, eski izan da, gero eta gehiago, eta gainera udaletzeak oso txarto egin du espazio publikoak. Baina naiz eta guke jatu izan zen lo ilegal bihurtu zen legala. Guke jatzen daukate 8 mai eta bakarri baimena, metro karratua eta alakoa, korresponditzen dira 6. Zergaiti 8. Pues ez, urte pasat ondoren, papel batekin ala, pues orain baimena dute 8. 10, orduan, azkenean hasi ziren jartzen, espazio gehiago, espazio ere daukagu, hor Muelle Marzanan daukagu, ez dira banko egurrezkoa, baizik eta harriarena, baina daukazu logika dago begiratzen, bakoitza Aldezarreko kale batera begiratzera, eta hori zer pasabide bat mundu guztiarentzako. Baina bihurtu zen, la fiesta, no sé, egin dute gauza bak zinezkoa zen, pasatu egin dira. Esango zenuke gehiegizko ostalaritzaren eragin horrek ere zuen auzoaren bizitzari eragin diola, aipatu diguzu adibidez, hoixe bera, gaur-gaurkoz ostalaritzak presentzia nabarmena duela eta horrek eragiten dizuela egunerokoan. Bai, eizkazkenean, gauza bada jartzea taberna bat edo bi, baina gainera eske dago 8 jarraian, ez dugu lertzen, baina gu daukagu como baimen, Muelle Marzana daukate baimen berezi, eta bakarrik gertatzen da hor dana jarraian. Eta gainera da, grado 2 edo ez da gauekoa. Ez da diurno beste lekuetan bezala. Gu gaude ingurututa beste tabernak, eta dana daukate diurno orduan. 12etan, asteburuetan izten dute eta listo. Baina hemen ez, izan ziren ordu 2:30 arte, baina ez ziren inoiz ordu 2:30 arte, luzatzen. Hemendik aurrera beraz, Bilboko udala, edo Bilboko udala baino, taberna horiek behartuta egongo dira terrazen normatiba betetzera legeak dion bezala? Pues ematen du baiet, claro, historia da, ez da bizilagunaren historia baizik, eta ezke 2024an kostatik ja bidali zion txosten bat edo, debekatuta zegoela terraza jartzeko hor. Orduan, ez dut ulertzen zergaitik utzi diote eta gainera gehitu. Osea, ez da bakarri zegoena, baizik eta gehiago. Ez dut ulertzen udaletzeak zergaitik egin zuen hori. Amaitzeko, Pili, Bilboko udalari buruz zer iritzi duzu, ze azken finean zuen aldeko erabaki hori Madrietik heldu da. Bai, gu oso tristura, azerre eta ez zuen egin bere lanak, hori argi dugu, egonda ostelaritzaren alde, turismoaren alde, baina bizilagunaren kontra. Hori argi eta horrezagatik jarri genuen pankartak, horrezagatik egin genuen ere manifestazioan Bilboko jaietan, baina jarri zuten arratzaldeko 4:00 gaueko 4:30 5:00 arte musika, zen, mugitzen zen oeak, holan. Orduan esaten duzu udaletxea, penagarria izan zen. Pili Carrasco Marzanako bizilagunen plataformako kidea, mila esker gaur guren izatagatik, egunero jasan behar dezuenaren berri emateagatik, hemendik aurrera, Marzanara begira izango gara, terrazak ematen dutenaren berri emateko. Pues mil esker, zuei. Agur. Tira, ekine, denbora askori kez daukagu, beste elkarrizeta bati bide eman behar diogulako, baina Euskal Herri industrial honetan, ikaragarria da, urte gutxian zer nolako pisua eta botera hartu duen ostalaritzaren lobiak. Oso galdera interesgarria da hori. Eta uste dut, Mazonen ustezko imisioa pantailan ikusten duen honetan, Bilaplanak azetaria justuki auzetegira sartu baina minutu batzu lehenago egindakoa, kronologikoki uste dut hau ondo antolatuta dagoela, eta mezu bat bota duena gainera, jazarpen matxistarena, ez? Ez dakit, interesgarri joango da eguna, eta ikusiko dugu
zenola dijoazen garatzen kontu guzti hauek, eta uste dut, Valentzian ere, pixka bat eredua zen izan denez, gobernu ereduak, eta ekonomia zertan garatzen denez, sektore turistikoa, eta sektore hosteleroa, eta eskutik helduta eraikuntzaren sektorea, ez? Pixka bat ez eredu mediterranearra, zoritxarrez, Euskal Herrian ere bizi izan duguna, ezta? Euskadi Tropikal, bestia. Euskal Herria Tropikala dei diezaiokegu, eta argiz hemen bi konturekin nator, pixka bat analisia labur bukatzaldera. Uste dut, Donostiako aldezarrean esate baterako, nik de facto kendu ingo nizkieke guztiei terraza baimenak, eta argitu zein den jatorrizko negozioa, bertako ekoizpenarekin lotua dena, bere banderila edo pintxoak ekoizten dituena, eta kultur transmisioa bermatzen duena, ezta? Beraz, hor gutxi batzu geratuko litzaizkiguke, Konstituzio plazan aurrak jolasean aritzeko baimenera emango nuke, ze egia da, esate baterako egia auzoan Atotxako dorre ondoan, lehen alde batean futbol zelaia genuen, kendu egin ziguten, ezakik ondo zergatik, tabernez inguratuta zegoen, ura ere bai, eta alboan jarri zen alako kantxa bat, basket kantxa bat, jolasean ibiltzeko eta bar, eta bizilagunek kendu arazi egin zuten. Eta plaza horretan bertan ondotik arazoak sortu ziren, kalean bizi ziren gazteekin ere. Eta horrekin ere gatazka bat ere sortutzen zin da kontua. Kaleari ze erabilera ematen zaio. Alegia, kalea zer da? Transitatzeko soilik, kalea bizitzeko da, eta kalea bizitzeko baldin bada, ze zerbitzu eskaineko dira, eta ze baldintzatan. Hor ez dago inolako planifikaziorik, hemen espekulazioak agindu du, eta espekulazio horretan ziur orain kaltetuta aterako direla bertako merkatari txikiak ziur nago, eta kasu honetan ere bai. Zonaldeneko kaltetu batean jada, ze bueno, Bilbo Zarrak eta inguruko atxurik eta inguru zeukiduen garapena deno dakigu zen izan da. Bai, eta gerrausteko Bilboren industriaren berreskurapen horretan, zoritxarrez, bando galtzailea, alegia, gehiengo zabala zenak ere, zer egiten zuen. Lanetik atera eta tabernara joan. Eta etxean geratzen ziren emakumek barbiturikoei egurra eman, ez? Hori izan da gerraren ondorena ere bai, eta inun aipatu nahi ez dena ere, ez? Eta pixka bat ze konsumo ohitura garatu ditugun, eta gero hortik aurrera kalean bizitzea gauza garrantzitsua da, aurrek kalean egon barute jolasean, eta zergatik ez eduki baita tabernak ere kafe bat hartzeko, edo eta kuadrillarekin elkartu eta bermuta hartzeko. Eta gauean baldin bada ere berez, neurriak hartuta, uste dut dena eramangarria izan beharko litzatekeela. Uste dut hemen oinarrian badagoela instituzioen kudeaketa eskas bat, eta zenbait zuri alfombra gorria jarri zaie, eta alfombra gorri hori jartzerakoan, nolabait bia libre geratu da, ondotik bizilagunak ere pairatu dituzten kalteekin. Hemen argi edozein kasutan, uste dut, inolako zaratarik ez dagoen toki batean bizi nahi duenak ere, hori ongi pentsatu behar duela, zerbitzuak ere, alegia, ingurune apartatuetan bizi diren eta herri txikietan bizi den jendeak esate baterako, akaso ez du zaratara zorik izango, baina zerbitzuei dagokienean beste alegin batzuk egin beharko ditu. Orduan, guzti honek orekak eskatzen ditu hausnarketak eta planifikazioan bat. Hori zoritxarrez, Euskal Hiriburuetan ez da egon, eta orain ondotik arazoak kudeatzea daukigu, ezta? Baina guazen Iturburura eta esan dizudana, terrazen politika hau uste dut sakon azertzekoa dela eta baimenen kudeaketa zen izan den Donostia horretan terrazak, hotelak eta bestelako etxe bizitzaren kudeaketari lotuta daudelako zuzenean. Ziur asko ez da behit asko zere simpleagoa litzateke guztiari ikuspegi kolektibo batetik helduko bagenio eta ez guk nahi dugun ametsezko bizimodu horretatik, baina puntu honetara helduta aurrera egin behar dugu eguneko azken elkarrizketari bide emateko. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia istorioen zinemaldia, dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Hear you run.
Bederatziak eta 49 minutu, Ariak zinemaldiaren kuña entzun berri dugu, baina une hau baliatuko baita ere ekin etorra sagasteri eskerrak emateko, gaur bere parte hartzea eduki dugula Kanal Simaian. Zuei, eta entzungo dute, Ariak festivalari buruz diozuena interesgarria delako. Bai. Eta gaua filma, ikusi genuela, joan astean. Off the record izan gara izketan, bueno, hori beste analisimai bat. Bai, txiko dugu ez, bihazte barru helduko dugu, ni pozik. Bale, ekin mila Ondo esker. izan, eskerrik asko aio. Baina itxura edarra daukala, entzuleok Hernanin, ostegunean hasiko den Ariak erresistentzia historioen zinema festivala. 11 borroka, munduko bezain beste txokotan, hobeto esan da barkatu. Itxaso lekuon Hernaniko lankidetza zinegotzia daukagu gurekin unenetan. Egunon itxaso ongetorri naiz erratira. Egunon, da mila esker. Konte gozu mesedez, lehenik eta ben, zer den Aria erresistentzia historioen festivala, eta zer film mote jasote dituzu bertan? Bai, Ariak zinemaldia esan duzuen bezala Hernaniko Udaleko lankidetza sailak sustatutako, zine erakustaldi bada, zine dokumentala nagusiki, eta gure helburua da, esan duzuen bezala munduko txoko ezberdinetan ematen diren borrokak eta erresistentzia historiak ikusaraztea. Ohikoa da horrelakoetan, ez? Giza eskubideen zinemaldiak eta horrelakoak antolatzea, guri iruditzen zitzaigun giza eskubideena baino giza eskubideen urraketa, ez? Askotan dokumentalak. Eta garrantzitsua zela, egoera hauen aurrean antolatzen ziren erresistentzia hoiei ahotsa ematerea. Eta, horretan ari gara, eta urtengo 4. edizioa izango da. Esan dugu, ostegunean hasiko dela, tira, dena prest daukazue, non izango dire ikusai filmak? Bai, hau Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministan antolatzen dugu. Izatez ez da zine areto bat, baina 2 aste hauetarako, prestaketa lanetan gabiltza, zine areto itxura hartu dezan, pantalla handi bat jartzen dugu erdiko patioan, eta bertan izaten dira bai dokumentalen emanaldiak, eta baita ere ondorengo solasaldiak ere. Ez da oso espazio handia, zorionez betetzen da, Ariak zinemaldiaren testu inguruan, baina bai sortzen da horrelako giro goxo bat, gai hauei dagokien, tokia eskaintzeko eta sortzen diren hausnarketa horiek elkarrekin partekatzeko. Eta interes dutenak, edo interesa dutenek, nola indezakete bertara joateko? Zeo zer erosi behar da, erreserba egin behar da? Ez, izate sarrera doakoa da, aforoa bete arte, esan bezala, ez da aforo bereziki handia, baina tira, egin behar den makarra da, goizia margerturatu eta doakoa da, nahi beste pelikula ikusteko. Ongi iruditzen bazaizu itxaso, egingo dugu errepasotxo bat, behintzat, ikusentzunezko batzuk zurekin batera jorratu nahiko nituzkelako. Ostegunean bertan, hasiera ekitaldiaren ostean, Ekuadortik datorkigun zona guau lana. Zer da zona guau? Zona guau da zona berezi bat deitzen zaiona petroleoaren erauzketarako Ekuadorreko Amazonasen zabaldu zuten zonalde bat, duela 50 urte. Berez bertako jatorrizko herriak, eta Amazonasek daukan bioanistasun aberats horren gunea da, zona guau hori, baina hor, lurrazpian petrolea topatu zuten, eta horren ustiaketak inguruan eragin dituen ondorioen inguruan hitz egiten du dokumental honek. Afrika erdialdean Kongoko Kibu eskualdetara ere izango zarete begira. Hori da. Ikusiko zenuen bezala, proiektatuko ditugun dokumental gehienek dauzkate, elkarrekin lotzen dituzten Ariak, ez da? Badaude, amankomunean dauden gaiak. Kasu hontan ere, natur baliabideen ustiaketa zariko Ekuadorretik Kongora joan arren. Eta, bertan dauden baliabide natural horien ustiaketak, han eragiten duen izugarrizko indarke jasotzen dute dokumental hauek, 2 labur metrai emango ditugu, Kongori buruzkoak, eta bietan bioaniztasuna, naturaren ustiaketa, ez, kobaltoa guzti hori, eta horrek hango herritarren bizitzetan eta bereziki emakumeetan daukan inpaktua hitz egin nahi dugu. Gasaren ustiak eta zitze egiten baldin badugu, frackingarena zalantzari gabe eredu polemikoenetako bat da, eta uste dut frackinga baita ere Ariaken izango dela ordezkatuta Argentinara begira. Hori da, aurten egin nuen ariketa zen, gure gizartean azkenaldian asko hitz egiten diren gaien inguruan, bestelako perspektiba jartzea, ez kasu honetan
trantsizio ekologikoaz edo energia trantsizioaz hitz egingo badugu, bariak izan dadian nolabait bestelako ikuspegi bat ere ekarriko duena. Gure energia kontsumoak munduan eragiten duen inpaktua hausnartu nahiko genuke. Frackingaren kasuan, estos fracking dokumentalak hitz egiten digu justu hortaz, ez? Kolonialismo hortaz, nola enpresa petrolero handiek, Europarrek adibidez hemen debekatuta daukaten, baina munduko beste txokoetan praktika hori erabiltzen duten. Eta orduan, Argentinan frackinga eragiten ari denaz, hitz egiteko aukera izango dugu. Eta migratzaileek eituten bide gogor hori ere, izpide izango ontuzue, Balkanetan zehar okeraz banago. Bai, egia da urtero ariaken migrazioaz hitz egin dugu, urten iruditzen zitzaigun bereziki garrantzitsua zela hortaz hizketan jarraitzea, azken aldian Hernanin ere eman diren gertakariengatik. Orduan migrazio prozesuez hitz egiteko dokumental ezberdina dauzkagu, bat bada Georgiatik Kataluniara bidaiatu zuen neska baten bueltako bidea grabatzen duen dokumentala, da Bruneba. Badauzkagu baita ere We Are Migrants bezalako dokumentalak, orokorrean Europako migrazio politikez hitz egiteko baliagarri zaizkigunak. Eta gero baita ere badago Mariposas Negras animaziozko pelikula, honek lotzen ditu larrialdi klimatikoa eta migrazioa, ez? Badagoelako eta egongo delako gero eta jendeago aldaketa klimatikoak migratzera behartu duena, ezta? Orduan, esan bezala jaso nahi duguna da munduan gertatzen den horrek gurean duen eragina, eta batez ere guk munduko errealitate horietan daukagun ardura baita ere. Oso interesgarria esaten duzun hori. Karteldegia oparoa da, zabalak guk soilik pare bat lan aipatu ditugu, ez dakit itxaso balda beste nabarmendu nahiko zenuken beste ikusentzunezkorik. Aurten lehen aldiz emango dugu ariaken gorrentzat egokitutako pelikula bat, Pakistango aur gor baten historia jasotzen du, Flying Hands, eta lehen aldiz guretzat ere ikasketa prozesu bat izango da, solasaldia bera interpretatua izango delako, eta pelikula ere entzumen arazoa dituzten pertsonentzat egokitua izango delako. Eta azkenik, ezin genuen Palestinaz hitz egiteari utzi, eta beraz, aurtengo zinemaldia Palestinari buruzko dokumental batekin bukatuko dugu, Kuban grabada. Kubara ikastera joandako 5 gazte palestinarren testigantza jasotzen ditu, deserriaren inguruan, eta beraien oroitzapenen inguruan. Eta, zinemaldiari amaierareko Sol bandeko kideak izango ditugu, Gazatik iesi, Hernanin bizi diren musikataldeko kideak. Amaitzeko, aipatu diguzu ariaken helburuetako bat dela munduan gertatzen den horren berri ematemen, baina baitere guk mundu mailan daukagun eraginaren berri ematea, edo behintzate sikiera barneratzea edo horretaz jakitun izatea. Itxaso, zer sustatu nahi du beraz zehazki Hernaniko udalak ariak bezalako jaialdi batekin? Esan duzuna, kontzientzia hartzea, sentsibilizazioa, hausnarketa gure bizitza ereduen inguruan, gure kontsumo ereduen inguruan, eta munduan betetzen dugun paper horren inguruan, ez da? Ariketa bat izan nahi du, munduko errealitateak ikusarazteko, baina aldi berean gure realitateen inguruan hausnartzeko, ez da? Ariketa ez delako hainbeste ikustea munduan ze gaizki dauden, baizik eta errealitate horiek gure herrian ze forma hartzen duten, eta horiek eraldatzeko ze tresna sortzen ditugun kolektiboki, ez da? Horregatik da interesgarria, beti gomendatzen dut, pelikula bat baina gehiago ikustera etortzea, ikusteko, ez? Borroka horien artean dauden ari horiek, eta ariketa kolektibo hori egin alizateko solasaldi horien bidez, ez? Realitate hauek nola interpelatzen gaituzte eta zer egiten dugu hauei buelta emateko, ez da? Azaroan 2 aste hartzea gai hauen inguruan hausnartzeko, Hernani bezalako herri batean, uste dut badela garrantzitsua, eta horregatik, izan dezala bide luzea zinemaldi honek. Garrantzitsua baino gehiago eredugarri dela esango nuke nik. Itxaso lekunarekin izan gara, Hernaniko lankidetza zinegotzia. Mila esker gurean izategatik eta batez ere ezaztu ostegunetik aurrera, Aria Erresistentzia Historioen jaialdiaren edizio berri bat izango dugula Hernanin bertan. Itxaso lekuana esandakoa, mila esker. Mila esker zuei ahotsa ematerren. Ongi izan.
Goizok 10 ditugu, naiz erratean zaudete. Carlos Mazón, Valentziako Generalitateko presidentak dimisio eman du Goidiaren tragediatik urtebetera. Ez du hauteskunde deialdirik egin. Garazi Castaño, egunon. Egunon berriz ere, Goi, egunon entzule, 200 hildakotik gora eta urtebeteko ikamikak bizkar gainean bere dimisioa aurkeztu du Carlos Mazonek. Agerraldia egiari zorre Goi bitxia izan da, biktima gisa aurkeztu du Mazonek bere burua, eta dimisio hitza erabiltzeari iskin egin dio hasieran batez ere, baina bai, Carlos Mazonek azkenean presidente karguari uko egin dio. Les puedo asegurar que por voluntad personal habría dimitido hace tiempo. Ha habido momentos insoportables para mí, pero sobre todo para mi familia. Creía de corazón que me sería más fácil demostrar desde esta atalaya lo que ocurrió en la gestión de la emergencia, la información de la que no dispusimos, las ayudas que no llegaron y sobre todo que podría ayudar a levantar esta tierra después de la devastación. Pero ya no puedo más. Hauteskunde deirik izango den ala ez, diputatu karguari ere uko egingo dion ala ez zehaztu gabe, etorkizuneko presidenteak berrera ikuntza lanean jarraitu ahal izango duela gehitu du Mazonek eta azken hausnarketa gisa Pedro Sánchez eta Espainiako gobernuaren aurka egin du. El gobierno de España, con su presidente a la cabeza, ha negado herramientas en la reconstrucción solo para dañarnos políticamente. Ha querido usar a las víctimas como ariete, y ni pidiendo ayuda o recursos nos lo dieron, ni siquiera en los días posteriores a la tragedia cuando los necesitábamos con urgencia. Espero que cuando baje un poco el ruido, la sociedad pueda distinguir entre un hombre que se ha equivocado y una mala persona. Bueno, goizeko 9:00 deitua zuen Mazonek prentsaurrekoa, 9:30 eman du bere dimisioaren berri, eta goizeko 10:00 aurre ikusten da, une honetan beraz, Maribel Vilaplana kazetariak epaiaren aurrean bere lekukotza ematea testigo moduan, honezkero epaitegira iritsi da Vilaplana, lekuko kablea da, kazetaria izan ere Mazon arekin egon baitzen bazkaltzen El Bentorro jatetxea, Goidiaren lehen egun eta lehen une horretan, kudeak eta guztietatik aparte, segurtasun protokolo guztiak martxan jartzen ari ziren bitartean, beraz ziur gaurko epaitegiko sesioak ere ematen dula zerresana. Bestelakoetan geure mugetara itzuliko gara, baina epaitegiei begira jarraituko dugu, izan ere astelehen honetan gaur emango dute epaiaren aurrean, larun batean Sarrigurenen adingabe bati sexu erasoa egiteagatik atxilotutako gizona. Erasotua bikotekidearen alaba da eta atxilotua eta adingabearen ama bizi diren etxe bizitzan gertatu zen erasoa. Esan bezala beraz, adi egongo gara hortik ere etorri daiteken informazio berrituarekin, guazen orain informazio praktikoarekin. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Lasai ditugu errepideak, nabarmentzeko istripua izan dela duela ordubete GI 656 errepidean, Irunen, Hendaiarako noranzkoan, honezkero, autopilaketak amaitu direla dio trafiko zuzendaritzak, beraz, termometroi begira jarreko gara, une honetan Iruñan eta Gasteizen 8 gradu ditugu, Bilbon eta Maulen 11, Donostian 12, Baionan 13, temperatura epelenak, Donibane Garazin 14 gradu une honetan. Eguraldiaren iragarpena, Ikerri Barluzeak emango digu. Asteari egiteko eguraldiak egonkortzera egingo du. Goizean hodei baxu batzuk agertuko dira Kantauriar isurialdea, baina goizak aurrera ginala eguzkiak xurgatuko ditu eta eguraldi ederra nagusituko da. Ego isurialdean aldiz, aran ondo batzuetan eta behelaino agertuko da, baina goizean zehar hau ere eguzkiak xurgatuko du eta bertan ere eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldean hodeiskaren bat salbu, eguraldi zerua urdin mantenduko da eta eguraldi eguzkitsu eta eder batez gozatu ahalko da. Haizeak goizean ipareki aldetik ahultxo emar joko du, arratsalde partean hego-mendebaldetik finkatuko da eta orduan zertxoa ere bizituko da. Temperatura minimoak behera ingo dute, 3 eta 11 gradu bitartean arrendituko dira. Maximoak Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean arrendituko dira, eta ego isurian 16 eta 21 gradu bitartean temperatura freskoenak urte sasoi honetan ohikoa den bezala Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta bereziki Bizkaian. Hoexek nabarmentzekoak pegi. Egoi. Pegi bihar izango da hemen, egunero bezala, eta eguerdiko 12 aurrera gaur, informazioaren ariaren bigarren ediziak Garazi Castañorekin. Gerarte, Gasta. Gerarte, bai.
Eta gure aldetik, Tolosarekin bat egitea faltazigu besterik ez, bigarren kafean dena preste dukiko dutelako, Inigo Asensio, egun zer moduz? Hemen parrezka hasi gara, Goiuri, Julen eta Jurok. Goiuri eta Julen ere, egun hon. Bai, ziruditzen zaizu, hau txapiskat aldatu zait, baina bai pegi naiz. Bai, badaukazu, ez dakit gaur, igual Amerikana jantzi duzun, eta horrek eman izun pixkat pegi izakera otraza. Amerikana, korbata, makilla berere ekarri du gaur nirekin, pegiren egiteko, ongi egin behar. Bueno, konta iguzue, astelena nola laituko diguzu eguna zen. Bueno, gogorretik hasi dugu. Saiatu gara gure altxatzen, bai, hemen goizean goizetik mazon entzuten ibili dira Julen eta Goiuri zera. Asteburuan derbia jarraitzen edota Reala eta Barsaren arteko partida mitikoa ikusten ibili diren jendearen antzera. Baina programa osatu dugu mazonetik aratago, bai, eta Lurramaren inguruan hariko gara, hain zuzen ere 20. ekitaldia osatuko dutelako ostiraletik igandera bitartean, Biarritzeko irati aretoan laborantza herrikoiaren besta ospatuko dute. Eta horren inguruan hariko gara antolatzaileekin. Gainera, eriotzaren, nola, Dia de Muertos, hori ez dut itzuli, buruan, Mexikon ospatzen dute... Bai, Dia de Muertos da, Mexikon da, bai, hildakoen eguna edo Dia de Muertos delakoaren inguruan hariko gara. Bi ikuspegitatik, Iñaki Lasa gure lankide izandakoa Mexikora ezkondu zitzaigun eta bertan igaro du bere lehenengo Dia de Muertos. Tani Mexikon asko izandakoa naiz eta lagun mexikar bat izan dut atzo nere etxean bere altarea jarri zuena, eta ibili zenaren hildako inegarrez. Beraz, ikuspegi bietatik kontatuko dizuegu nolakoa den Mexikoko Dia de Muertos delakoa. Eneko Iturbere gurekin izango dugu, mendikate altuenen eta espazioaren inguruko bitxikeri ezariko zaigu, eta puripurian tarteare osatuko dugu, eta hainbat telesail, pelikula, eta nik dokumental bat, ekarriko dizuet proposamen modura. Beraz, hori guztia horrengo bi orduetan. Bete eguna, eta izue, utzia zuen baita ere, gonbita luzatzen, asteburutik aurrera Lurraman bertaratzeko, toki bikaina. Bai, zalantzari gabe, beraz, gure entzuleak animatzen ditugun, eta bertaratzen zaizkigun. Entzuleok segituan, bigarren kafea, Inigo, Goiuri, Julen, berala izango dira zuekin. Aio, bueno, juntzaizkigu. Ez, hemen gaude, eskerrik asko. Uste genuen gure entzulei ari zinela, eta hor geratu gara erantzun gabe xili-xilik, baina bai, bueno, bagoaz makina martxan jarri eta kafea zerbitzatzera. Bigarren kafea jarraian entzuleok eta guraletik 10 eta 7 minutu ditugunean, onaino gaurko informazioaren ariaren lehen edizioa. Aio eta ongi izan. Naiz irratia.